Martxoan hasi ginen, Tolosa aldean konzentrazioak eta manifestazioak egiten, eta aldatu ganen orain ekainera ikuste genuen atseden aldi bat hartu behar genuela, berriro irailean edo urrian jarraitzeko, ezta? Gai hau ez da bakarrik pensionistana, baizik gizarte osoena. Eta orduan hori kontuten eukita, harremanak egin ditugu Tolosako eragile desberdinekin, eta bereziki pozgarri izan da asko etorri dielako, baina nabarmendu nuke bereziki gazteriak. Esan behar dugu Tolosan da inguruko herrietatiken dauden gaztea asanblada guztiak, eta ernai, barne, atxikimendu osoa eman digula. Balorazioa oso ona da, jende asko hartu du parte, berandu xamarrasi ginen gu, aurre beste lekutan hasita zeuden urtarrilatik, baina erantzuna oso positiboa izan da. Jende pil batek hartu du parte antolatu hien manifestan, bai hemen Tolosan eta baita Donostia aldeare, Tolosa aldetiken, oso positiboa da. Beste aldetiken, behintzat nabarmena da emakumeen indarra, asko nabaritu dugu, emakume asko mugitu dira, azken baten beraie dira kaltetuenak, pentsioak bajuena dauzkatenak, alargunak eta bar. Hortaz oso positiboa izan da. Aldarrikapen nagusienak, helbururik nagusiena zeintzu diren kontatuko? Bai, kontuten eukita denak importanta direla, beharrezko direnak, biztekoa da, baina badira batzuk epe motxean, saiatu behar duguna behintzat lortzea. Ez da erresa izango, baina hori bereziki da 1.080 euro, ezta? Eta 1.080 euro inguruan bi gauzatxo esan ditut. Bat, hori ari gera eskatzen dala eskatu genuen udaletxeko mozioen, eta onartu izan zen 3 alderdi politikoen gatikan, hau da PNV, PSOE, PSOE eta EH Bildu alditiken. 1.080 euro behar duen jendeari eman martzaia aldan azkarrena. Urgentzizko interbentzioa delako. Badakigu hori ez dela soluzio izango, baina beharrezkoa da duintasun minimo batekin bizitzeko. Luzea begira irtenbidea da hemen Askongadatan eta Nafarroan, da bere garaian, bere momentuan, posible balen bada, Balau herrialde batean, osasun diru publikoa bertakoa izatea. Eta publikoa eta kontrolatua bertatik bertan. Orduan hori badakigu, epe motzea ez delako lortuko, baina horren bila joan behar dugu. Eta birtartean, behar diren laguntzak, komplemento gisa edo aurrekontuetan jarri beharko dira partida desberdinak. Badabil notizi bat, nun esaten dute Diputazioko oraingo gobernuak, PNVek eta PSOek, ez dutela behartzen impuestu guztiak kobratu momentu honetan. Eta badira, emateunez, 15 milioi eta 400.000 euro, jaia 16 milioi, kobratu ez direnak hemen jabetza handia duten familiai. Gai hori guk iruditzen zaigu oso serioa eta grabea dela, esaten da askotan dirurik ez dagoela, problema ez da dirurik ez dagoela, dirua asko. Asuntoan ondagoen dirua eta ondasunak nola banatzen dira. Guk duintasunatik behintzat garbi dago saiatuko garela datosten hilabetetan, berriro asteganen irailean edo urrian, hilabete horietan izango dela gai bat ze esana emango duena, eta lehenengo behintzat jarriko ditugu behar diran bitarteko guztiak informazioa emateko, argi eta garbi ikusteko eta zalantza izateko egia dan edo ez den egia, eta bi zergatikan ematen nahi dan eman den hori.